Argiaren podcasta. Plaka hauek zer zuen argientzako edo? Ez, hauek dira putzua, uraren putzua aktibatzen duten plakak. Plaka hauei esker motorrak beheko 80 metroko putzu horretan, bai sakoneran dagoen putzuan ateratzen du ura eta altxara botatzen du. Eta hau jardina izango da, ez? Ematen du, baina ez. Hau da depuratzeko urmaela. Daukagu fosa septikoa hor goinak, eta ur zikina sartzen da fosa septikoan, dekantatzen da. Orduan, onera etortzen da azkenengo ur zikina. Eta hemen grabekin eta landarekin depuratzen dugu. Orduan, hemendik ateratzen dugu ur garbia, eta ja, erabili daiteke adibidez ureztatzeko, baina bakarrik frutaletan, marratzen ez. Bai, hemendik ateratzen da azkenengo ur garbia eta paltxara botatzen dugu. Hemen pilatzeko. Eta ur puntu bat izan dezagun. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Egun hon entzule, egon harria saioan gaituzue, lurrari entzuten dion saioan. Gaurko honetan lurrari entzun beharrean urari entzungo diogu. Uharte Arakiera gerturatu gara, herri proiektu nekazaritza proiektua ezagutzeko, eta bertako kide ditugu Jone Agirre eta Asier Ordoño. Egunon bioi. Egunon. Egunon bai. Asier, zu baratzean hasi aurretikan, tabernaria zinen, eta tabernatikan urari begira jartzeko, nola baitera hasi zinen? Pues, saratu nintzen ere amonaren baserrian, herrian, Arauko mendialdean hauntz proiektu bat aurrera eramaten, baina ez nun lurzoilik eskuratu, eta, zonalde hau ezagutzen nun, eta aurkitu nun landatxo hau, 2017an erosi nun, eta hortiz geroztik, gauzatxoak egin nituen. Jone, zu aldiz esan diazu, erizaina zara ikasketaz, eta bain proiektuko kide zara zure bai. Bai, hala da, ni erizaina nintzen, baina ospitaletan ez nintzen oso gustora sentitzen, batez ere osasun sistema modernoarekin lotuta ikusten nuen dana oso medikamendua zuzendua zegoela, jendeak medikamendu pila bat hartzen genituela, eta ez garela gure osasunaren ardura hartzen. Eta uste dugula gure osasuna beste batzuen eskuetan. Eta orduan erabaki nuen Ayurveda ikastea, dela osasun alternatibo bat Indian ematen dena duela 5.000 urte baino gehiago, eta hasi nintzen naturarekin gehiago lotzen, ikusten zeinen garrantzitsua den urtaroei begiratzea, lekuko eta sasoiko barazkiak eta janaria orokorrean jatea, guzti honi garrantzia jarri bar zaio. Eta hasier ezagutzean ikusi nuen hemen baneukala aukera bat osasunari gehiago lotzeko eta beste modu batetan bizitzeko. Eta duela urte terdi edo eman nuen pausoa ona etortzeko eta bion artean proiektuari aurre emateko. Proiektu hau da proiektu integral bat, lotzen dituena zenbait arlo, eta ura oso garrantzitsua da proiektua aurrera eraman ahal izateko. Azkenen ura beharrezkoa dezute, orduan ur baliabide horiek nondik lortze dituzu zuek zuen proiektuan edo? Bai, azkenean landaren diseinua egiterakoan guretzat oso garrantzitsua zen uraren diseinua egitea. Osea, landa planteatu uraren baitan edo. Orduan, Sustraiak Habitat Design enpresa ezagutu genuen. Ni nekazal eskolan ikasi nuenean, ezagutu nuen Eber eta David, direla kideak, Sustraiak Habitat Designekoak. Eta haiek dedikatzen dira hortara, diseinatzen dituzte nekazal landak edo proiektuak, urak bideratzeko kunetak eginez, eta... Kunetak aipatu ezo, kunetak zer dira edo? Kunetak dira urak bideratzeko
lur mugimenduak, baina ez dute izan behar 3% baino gehiago desnibelana. Osea, horrekin jokatu behar duzu. Eta urak bideratzeko, pues, eskasia dagonean, pues, kuneta horiek laguntzen dute pues, ur hori infiltratzeko, orduan, azkenean hemen baitu frutalak, pues, onura egiten die, infiltrazio horiek, eta gero ere, pues, guretzat da segurtasun bat eukitzea ur horiek balsetan, pues, adibidez lehorte bat baldin badator, pues, daukazu ur hori, baina ere hain integrala denez proiektua, pues, bioaniztasuna potentziatzeko. Intsektuak datoz uretara edo beste animali batzuk, eta oreka hori bilatzen dugu gure landan, ekologikoan daukagun frutalak eta baratza, pues, plagizidak eta holako gauzak ez botatzeko, porque azkenean botatzen duzu plagizida bat eta akabo egiten duzu pues, gauz guztiekin. Bai, esan duzu, kunetak eta balsak horiek bete alizateko ura nunbaitetik hartu behar izatea. Zuen ur iturri horiek nondik jasotzen dituzu edo? Bai, alde batetik daukagu ur putxu bat, 80 metroko sakonera daukala, eta gero eguzki plakekin ateratzen dugu ur hori, eta almazenatzen dugu deposito flexible baten, eta gero grabedadez botatzen dugu tuberiekin baratzeraino. Baratza dago beko partean. Eta ureztatzen dugu pues, ur horrekin. Hori da, digamos, principala, ez? Daukagu putxua, eta gero daukagu sistema hidrologiko guztia. Daukagu kunetak eta balsak. Orduan, euri urak jasotzen ditugu kuneten bidez, balsetan, eta daukagu pues, balsetan barruan, pues, hori esan dudan alen, potentziatzeko, segurtasuna emateko. Eta gero ere, pues, gaude konektatuta herriko ur potablean, baina hori da bakarrik aberendako, animaliendako. Bai. Eta ahaztu duzu azkenengo puntua, hau oraintxe egin duguna, dela nabean eta txabolatxoaren euri urak aprobetxatzeko. Alde batetik euri urak datoz zuzenean balsara, eta beste alde batetik ere urzikinak ere aprobetxatzeko. Hor egin genituenean eraikinak daude sukaldea, komunak, dutxak, eta urzikin horiek guztiak berez egin behar genituen deposito estanko bat jarri eta ona etortzea kamioia hauek ustutzera. Eta pentsatzen genuen ez zeukala bat ere zentzurik. Nahi genuen ur hori aprobetxatu nolabait, eta hemen dana zirkularra da, dena aprobetxatzen da, saiatzen gara guztia erabiltzen, ez zaborrik egiten, eta urarekin ere berdina egin nahi genuen hori aprobetxatu. Bai, azkenean zen astakeri bat, pues, ona ekartzea hilabetero kamioi bat, kriston kamioia, zurgatzea, ordaintzea kamioia, kutsatzea ere, pues, kamioia kutsatzen du pilo bat, eta pues, planteatu genuen pues, beste alternatiba bilatu. Hori da, eta orduan azkenan ere egin duguna da fosa septiko bat jarri, eta fosa septiko horretatik ateratzen den urzikina, urmael batekin garbitzen da ur hori. Urmael horrek dauzka grabak eta landareak, eta bi horiekin lortzen duguna da urzikina urgarbi bihurtzea, eta ur hori baita hemen botatzen dugu eta hemen almazenatzen da. Eta ur honekin, Asierrek esan duena, lortzen dugu alde batetik bioaniztasun gehiago izatea, uretara animaliak badatoze datera, eta azkenean seguruenik izango ditugu hemen animaliak bizitzen. Eta beste alde batetik, igual uda eskasia baldin badago, badaukazu ura emergentzietarako ere ureztatzeko. Hor pentsatzen dut, euri asko daukasutan, putzuak beteta mantentzea erresa izango dela, baina ikuste dugu, beteta dola, horrek bere prozesu eduko, nola lortze dezute putzuak beteta mantentzea. Bai, diseinu hau ezarri genuenean, hori izan zen 2018an, balsa gelditu ziren impermeabilizaziorik gabe. Orduan, aurten egin duguna da, nik ikasi dute retroa erabiltzen eta izan da pasa bat, porque irikitzen zaizu mundu bat, orduan ekarri genuen retro bat, bostonakoa, eta hasi nintzen buztina lantzen. Osea, buztina landuz, sartu nintzen skatepark bezala, sartu nintzen retroarekin barruan, eta orduak, buztina lantzen, hori zapatzen eta azkenean kompaktatzen. Orduan, balsa honetan lortu dugu impermeabilizazio oso on bat, galtzen du oso gutxi. Galtzen duena ez du importa, porque benetan infiltratzen da lurran. Orduan,
beheko frutalak frutalei onura egiten die. Orduan, bai, badauka bere prozesua. Egia da, hemen neuri desente botatzen duela, batez bestekoa dela 1.400 litrokoa, baina egia da, botatzen ditula 1.400 litro ia guztiak azarotik ekainar arte edo maiatzara arte. Orduan daukagu gero udan, bai daukagu influentzia kontinentala edo esaten dena, nahiko lehorra dela. Orduan bai, somatzen da putzuan, 80 metro sakonera daukan putzuan somatzen da, porque azkenean putzutik sartzen den ura da filtrazioa, ez da akuifero bat, da mendiko filtrazioak. Eta somatzen da, gero balzetan ere somatzen da, udako garaian jaisten dela maila eta galtzen dela. Baina berez ez du inporta, porque hor daukazu, mantentzen bada pixka bat, hor daukazu. Eta animaliei ere onura egiten die, etortzen dira igelak edo umatzen dute ezaki intsekturen bat edo jartzen du arrautzak eta hori. Bai, hemen kontua zen, egin zituztenean baltsak ez zela guztina landu, eta orduan ur guzti hori filtratu egiten zen, eta ez zuen ez da 3 egun segidan mantentzen euria egin da gero. Eta orduan guk ja pentsatzen genuen impermeabilizazio naturala ezin izango genuela egin, eta hasi ginen pentsatzen EPDM plastikozko impermeabilizazioa egin beharko genukela. Baina guri ez zitzaigun gustatzen, ze azkenean impermeabilizazio horiek artifizialak dira, plastikoak dira, eta animalientzat ere beraiek edateko ez da erreza, irristatzen dira, eta hor genbiltzan burrukan, eta azkenean konturatu ginen lurra guztia buztina zala, eta benetan ongi lantzen baldin baduzu lortzen duzula impermeabilizatzea. Orduan, hau ja egin dugu aurten makinarekin, eta beste 2 baltzak etorkizunean egiteke daude. Bueno, putzu honetan lortu dezute impermeabilizatzea, eta hemendik baratzearako uraren garraioa nola antolatzen dezute? Alde batetik daukagu, esan bezala, putzuko urak, eta bere bidea dauka baratzeraino, baina gero balsa bakoitza, bestaldetik balsa bakoitza dauka bere balbura ateratzeko urak, polietilenozko tuberiakin, eta balsa guztiak daude interkonektautak. Orduan, ur desente baldin badaukagu hemen, biratu dezakegu beste balsetara ura, eskasia baldin badau, eta nola daukagunez sistema hori guztia esarrita eta lurperatuta tuberiak eta hori, atera dezakegu ura frutalak ureztatzeko edo baratzan ureztatzeko hori. Bai. Deposito intxablean gordetzen den ur guzti hori dela putzukoa, hori gravitatez, hori Asierrek dioena tutuen bidez, gravitatez iristen da hortura, eta hortuan ere daukagu goteo sistema. Hori ere garrantzitsua da, ze sistema horrekin lortzen duzu ura bakarrik botatzea zuk nahi duzun landadereetara, eta ez aspersio moduan edo edo ura botatzen aloloko, ze horrela lokalizatzen duzu eta ongi aprobetxatzen da ur hori. Asko zur gutxiago gastatzen da beste sistema batzuekin baino. Beste dituzue landareak ur asko behar dutenak eta gutxiago behar dutenak edo? Hori joten zara ikusten, azkenean depende moraldia, hemen jartzen baduzu baba udazkenean, ez da ureztatzen, baba. Edo porruak ez dira ureztatzen, udan jartzerakoan bai, baina gero ez. Eta uda garaian, adibidez, letxugak, tomateak, batzutan, behar dute ur gehiago, baina hori joten zara ikusten. Joaten zara, kultibo honek behar du gehiago, ureztatzen duzu, eta azkenean goteo zinta bakoitza dauka bere balbula. Orduan, kontrolatu dezakezu ere, ze kultibo ureztatu, ze kultibo ez ureztatu, pixkat balbulak irekitzen, kontrolatu dezakezu. Baina gero orokorrean finkan ere
badakiz, joaten zara pixkat ikasten, ze frutal eta ze sendabelar gustatzen zaien gehiago ura, eta zeinei gustatzen zaien gehiago lurra ongi drenatua orduan. Igual goiko partean jartzen dituzu txondoak edo romeroak, ez zaiena horren beste gustatzen ura, eta beko partean azunak agertzen dira, jarri ditugu mentak baita, konsueldak, eta hori baita joaten zara ikusten landare bakoitzari ura zenbat gustatzen zaion edo. Ura ikustea bintzat, ondo aprobetxatuta daula, eta uraz gain, beste hainbat gauza ere ondo aprobetxatuta dituzu, proiektu honetan, gauza desberdinak egite dituzulako, ez? Bai, hala da. Baratzeaz gain dela fundamentala, gero hori daude 300 frutal inguru landatuta, sagarrak, udareak, intxaurrak, almendros, zakit. Bai, mizpirak, bertakoa eta japonearra, zebeio aranak ere, denetarik. Bilatu genuen, pixkan nahaztea, eukitzeko dibertsifikazio mai oso altua, eta baina batez ere daude sagarrak eta urritzak. Oso ongi ematen dala hemen, eta bai. Eta gero ere puntu garrantzitsua nekazaritza birsortzailerako dira animaliak. Belar jaleak eta oioak, oro jaleak direnak. Oiek egiten digute da belarra jan, biodibertsitatea ere mantendu, plagak jaten dituzte oioek, eta guk egiten dugu Artzaintza errotazionala. Artzaintza errotazionala, joaten gara lekuz aldatzen. Bai oiotegiak, bai behiak eta bai astoak. Pastore elektrikoarekin joaten gara txoko aldatzen, orduan txoko horretan bertan behartzen dituzu pixkat landare guztiak, belar guztiak jatera, baita belar txarrak behar bada horren gustoko ez dituztenak. Gero kakekin fertilizatzen dute, eta mikrobiologia asko ematen diote lurrari, eta frutalen plagak oioek adibidez baita jaten dituzte. Eta horiek dira desbrozadora honenak. Bai, garrantzi. Gainera ateratzen duzu oso produktu ona. Azkenean larreko hemengo arrautza somatzen da, nabaritzen da, gorringoa da, Bai, gorri-gorria. Bai. Arrautzak aipatu dituzu eta bitxikeri gitxan, gaina sarreran dauzkezu, self-service estiloko zerbait, arrautza jasotzeko zer da hoi, o nola funtzionatzen duzu? Bai, iparralden egiten den bezala. Jartzen dugu ekoizpena, eguneko arrautzak jartzen ditugu hor kutxan, eta hemengo bizilagunak etortzen dira, konfiantza guztiarekin, hartzen dituzte dozenak eta guztien dute dirua. Kutxa hori dago finkatik kanpora, ze txakurrek egiten dute bere lana, zaintzarena. Orduan, kutxa hori dago finka kanpoan jarrita eta konfiantzaz jendea etortzen da, badakite zenbat balio duten arrautzak, eta bestela badagor papeltxo bat jarrita zein den prezioa, usten dute potetxoan dirua eta eramaten dituzten arrautza duzenak. Kalitatezko arrautza gaina, hemen oio gustu hasiko dira. Bai, gainera erlazioa sortzen da, bezeroekin, da salmenta zuzena, da pasada bat. Baratzeko produktuekin berdina pentsatu dezute, o nola komertzializatzen zuen produktua? Baratzeko produktuekin, daukagu ekologiko zigilua barazkitan eta gero frutaletan. Frutalak momentuz dira gazte, eta ez dugu izan hainbeste uztarik, baina hemendik aurrera etorriko da uzta dezente, eta baita ere hori, esan bezala ekologikoan daude sartuta. Barazkiak eramaten ditugu larun batero Santa Barbara azokara, Gasteizera, 8-tatik ordubitaraino, eta gero ere saltzen ditugu kontsumo taldetan, adibidez bioalai kontsumo taldean, ekologiko kontsumo taldean Gasteizen, edo ere pasasen urtean hasi ginen saltzen Landaren, Iruñeko kontsumo taldean. Eta gero ere, Sakanan ere saltzen dugu zuzenean bertako bizilagunei, egiten dugu atezateko banaketa bat, ostiralero, furgonetakin juten gara eta konfiatzarekin saskiekin baita. Hori egiten dugu arrautzekin eta barazkikin sortzen dugu saskia, eta gutxi gora bera, a medida egiten dugu saski hori. Bezeroaren neurrira egokitu zarete hortan. Eta hori dira gure salmenta moduak.
Bueno, eskerrik asko bikote, uraren aprobetxamendu ziklo guztia erakusteatikan, nola erabili ditzako uraren baliabide ezberdinak, eta hoxe, aurreko bisitariak opari bat ekarri zuen, Joseba Datar ardimoztaia zan, eta irailean izango dute Euskal Herriko lehenengo ardimoztaia txapelketa, eta hoi zuentzako. Hostia, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Emango Zipolita. dizkio, Josebai. Eta zuri entzule, eskerrik asko horregoteatikan, plataforma guztietan eguko duzu eskuragarri, bizibaratzea.eus eta argia.eus plataformetan, eta besterik gabe, segi lurra lantzen. Aupai. Eskerrik asko.